Beraz, orduan zein izango litzateke konklusioa eta bi egun hauetan hemen eman den ikastaro honen emaitza? Saiatu izan duguna da zuzendaritzatik jartzea Euskal Diaspora 21. mendean, ezta? Saiatu gea hainbat input sartzea erreflexio horretan, gero 19ko kongresuan oinarri bezala izateko erreflexio orokor batetako. Ere saiatu gea diasporizatu eslogan hori betetzea, jarri dugu diaspora bi egunetan Euskadiren agendan, EHUko udako ikastaroaren agendan, eta jendea etorri da, jendea parte hartu du, eta nik uste hemen entzundako guztia interesakoa izango dela hurrengo urteetan lan egiteko eta 19ko hemeretzian kongresuan erreflexio hori egiteko. Uste dut bi jardunaldi bi egunetan zehar erreflexio nahiko berriak atera diala, batez ere hurbiltzeko 21. mendeko diaspora berri horretara.